Mila esker plaza honetara bertaratu zareten guztien. Guretzat, ohore bat da inauteri hasiera ematea. Urtero legez, Tolosara gerturatu gara eta denenak etorri gara. Artza eta bere domatzailea, asmatzailea, dantzariak eta nola ez alboan ditudan idama. Herrian entzun dugunez, inauterietako mozorroen ideien faltan zabiltzaten. Zuetako zeinek ez du Googleko bilatzailean disfraces originales jarri. Gure gonbitea hitz magiko hauek sartzea da, eta bertan daudenen artean aukeratzea. Agian, Tolosako kabinak jarri ditzakegu inauterietan, Eskuratu aspaldiko kalimotxoak, Euskal Herri edo orgasmoak, orain ematen du gintonika dekin ez baduzu topa egiten, ez dela luizuzkoa. Baina, zergatik jotatzen dute denetatik gure gintoniketan? Guk gintonika eskatu dugu, ez ensala bat gintonikean. Amaitzeko, ondo pasatzeko gonbitea egiten dizuegu. Bai gaurko egunean, baita inauterietan guztietan ere. Beraz, gola Tolosa! Gola Kaldebera! Gola inauteria!